hate the Beatles. Maybe it's because I love them too much. It's like a haunting love that keeps coming back. Sometimes you have to let go for new things to come. Alright, I love you so, but now I got to go to the present, to the future, and live what we have to live in the present, to the future, with something to believe, to believe. To believe. I hate the Beatles. Maybe it's because I love them too much. It's like a haunting love that keeps coming back. Sometimes you have to let go for new things to come. Alright, I love you so, but now I got to go to the present, to the future, and live what we have to live in the present, to the future, with something to believe, to believe. To believe. In the present, to the future, and live what we have to live. In the present, to the future, with something to believe, to believe, to believe, to believe, to believe, to believe.
Zergatik? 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 Eta zergatik? Elurrolde bat dirudi, harrapatuta gauzka, eta ia ezinezkoa zaigu erantzun egoki batekin onik ateratzea. Erantzuna omen da, salbatuko gaituena, baina ez, erratuta zaudete. Alabaina, temati jarraitzen duzue. Korapiloaren giltzaren jabe nahi duzue izan? Orduan guk ere galdetzen dizuegu. Zergatik? Erantzunaren beharra duzue, naiz eta berdin dion zein koloretakoa den. Edo esan nahi logikoa duen, edo asebeteko zaituzten. Erantzuna nahi duzue eta kitxo. Berriro ere, galderen ekaitzak harrapatuko gaitu. Guk ihes egiteko modurik ez dugu. Inpotentziaren zurrunbiloan eskalatu dezakegu, eta hatik ezin erantzuna eman. Erantzunaren zergatia zuena da. Eta jakin badakigu lainoen azpian dagoen jolas eremuan dagoela errotuta. Gure jardunaren hiztegia berriz, hortzemugaren paradisuan zintzilikatu dugu. Bai, hori nahi dugulako. Hortzemuga gardena bezain isila da eta, agian, zuek galdera egileek, han aurkituko duzue desiratzen ari zareten laberintoaren irteera. Eta berriro ere, eraso zenean zergatik galdetzen duzue. Zergatik egiten dugun zuek egiten ez duzuena. Zergatik hormatzar tente eta deigarri hoietan eskalatzen dugun. Zergatik amesten dugun izotz eta elurrezko erakusleio hotzoietan urrats bat egin eta beste bat, eta beste bat. Zergatik kidetasunaren harira lotzen dugun soka. Zergatik prest garen pareten abisuei aurre egiteko. Eta beti, hitzordura muzin egin gabe, galdetuko diguzue, zergatik arriskatzen garen.
Barkamen lehorkorra, tristeziaren ispilua, gozaren burbuilak, hitz gabeko sentimendu borobila, garrasi damutuak, isiltasun soilak, iluntasun sentiberak, argitasun itxua, haizearen zaplasta. Baretasuna. Eta oraindik galdetzen duzue zergatik? Ez gara inor edo dena gara. Baina ez dugu axolagabeak izan nahi. Eta horregatik honako hau aurreratu nahi dizuegu. Bizkarzakua hartu, katu oinak edo kranpoia jarri, eta plast. Hor dago egon daitekeen erantzuna. Jakina, erantzuna baldin badago. Batzuetan, erantzun hori isila izan daiteke, baina guztiz argia. Beste batzuetan ordea oso zena izan daiteke, baina konprenitu ez daitekeen hoietakoa. Ez gara erantzun orekatuaren bila jarduten, ez da erantzun imperfektuaren perfekzioaren bila ere. Alpinismoan zein eskaladan, zergatia alkimistek sortutako bidezidor malkartsua da. Eta guk ez dugu zirimola horretan erori nahi. Zergatiak ihes egiten digulako. Ezin dugulako eskuekin harrapatu. Magnesioak edo eskularruek gure atzaparretan ez jolasteko murrua altxatzen dutelako. Sokaren berotasunak desegin egin duelako. Erantzunaren totema ez dugulako altxatu nahi. Batzuetan burua agertu bezain laster birrindu egin nahi dugu. Askatasunaren, kidetasunaren, arrisku bilaren parametroek laino azpien munduan daude kokatuta. Ta berriro diogu, hor, agian, bilatzen ari zareten erantzuna aurkituko duzue. Baina guk ordea, hortzemugako lexikoa erabiltzen dugu. Eta han, zorionez, erantzunik ez dago. Aske edo lotuta egon gaitezke, baina gure jardunaren inguruko interpretazioek ez dute lekurik. Soilik kabida dute laino azpien erresistentzian. Te he dejado en el sillón las pinturas y una historia en blanco. No hay principio ni final, solo lo que quieras ir contando. Y al respirar, intenta ser quien ponga el aire, que al inhalar te traiga el mundo de esta parte. Te he dejado en el sillón las pinturas y una historia en blanco. Yo me marcho a otro lugar, puede que el viaje sea largo. La burbuja en que crecí no
nos vendió comodidad y un nudo entre las manos. Yo escogí la ambigüedad, tú el fantasma y lo real, todo en el mismo barco. Y al respirar propongo ser quien ponga el aire, que al inhalar me traiga el mundo de esta parte y respirar tan fuerte que se rompa el aire, aunque esta vez si no respiro es por no ahogarme. Traiga